Zaraubeko mailaren bueltan hartu dira Aiaraldeko historian zehar erabaki garrantzitsuetako asko. Duela urtebete hemen aurkeztu zen erabakitze eskubidearen aldeko herri galdeketa. Maiatzaren 6an Aiaraldeko 6 udalerritan egin dute kontsulta. Zaraubeko mailan abiarazi zuten duela urtebete herri galdeketa gauzatzeko prozesua. Eskualdeko hainbat ordezkari politiko bertaratu ziren erabakitzeko eskubidearen aldeko manifestua sinatzeko. Ordutik hona ugariak dira kontsultantoratzeko eman dituzten pausoak. Apirilean holetan eginiko agerralde izan da ekintzarik jendetzuena. Honako ez da izan Aiaraldean egin den lehen galdeketa. Arrankudiaga, Soion eta Orozkon jada egin bai dituzte. Gauzakala, hainbat urtetan jositako bide bati jarraipena eman dio maiatzaren 6ko zitak. 9etan ireki dituzte hautesmaiak herri guztietan. 16 urtetik gorako herritar orok izan du bozkatzeko aukera. Goizeko 9etan ireki dira eskualdeko mahai gehienak. Ordu horretan bertaratu dira herritar goiztiarrenak botoa ematera. Gaur maiatzak 6an Euskal Herriko hainbat tokitan egingo dira galdeketak. Bizkaian, Nafarroan eta Araban, hemen Araban Aiaraldean, Zuian eta Zigoitian. Eta bueno, ja dagoeneko 177.000 pertsonak parte hartu dute bozkaketetan. Eta pixka bat gure esku dagoren filosofia da, hau prozesu bat dela, prozesu alduntzaile bat, parte hartzailea eta ezberdinen arteko lanketa edo talde lana bultzatzea du helburu. Eta batez ere herri bat garela eta erabakitzeko eskubidea dugula, eta beraz, inork ez baditu galdeketak antolatzen, guk herritarrok antolatzen ditugu. Ni etorri naiz nire bozka ematera uste dudalako gure etorkizun erabakitzeko eskubide osoa daukagula, are gehiago esango dizut. Inkluso hola pentsatzen ez dauena, pentsatzen dut bere eskubidea ere baduela erabakitzeko ia galdetu behar den, ala ez den galdetu behar. Beraz, uste dut, gaur ez dagoela inongo arrazoirik bozka ematera ez etortzeko. Gaurko eguna gustatuko litzaidak izatea jai bat. Egun zoriontsua da, aspaldidanik zai daukagun eguna, eta behingoa heldu eginda, eta nik uste dut ospatu egin behar dugula. Aurrera begira, ekainak 10 hemendik hilabete batetara gizakatea dugu. Erabakitzeko arrazoiak, herritarron bakoitzak dituen arrazoiak plazaratu nahi ditugu eta parlamentura eraman, 2019 arrazoi horiek parlamentura eraman, eta hori da pixka bat ere gizakatearen helburua, ez? Guztiok elkarri eskua helduta, arrazoiak parlamentura eraman. Ikuskari ugari egon dira mahaietan, galdeketak berme guztiak betetzen dituela ziurtatzeko. Batez ere zaindu behar da hasieran mahaia behar bezala jarri dela, eta gero amaieran eta bitartean ez dela halako inzidentziari gertatu. Aiaran, 3 tokitan egon da bozkatzeko aukera. Arespalditzan, Erretez de Jantenon eta Luiandon. Okondon eta Arakaldon ere goizeko lehen ordutik gerturatu da jendea. Aiaran 3 herritan egonda bozkatzeko aukera, udalerriko ahalik eta bizilagun gehiagotara iristeko asmoarekin. Egia esan oso konplikatua da, oso barreiatuta dagoelako jendea, baina baserrira joan egin gara, asaltzen zen egun hau zeri ematen zitzaion botoa eta ni pentsatzen nuen txarrago aterako zela eta egia esan jendea hurbiltzen ari da. Nik uste du guztien partaidetza oso importantea dela. Eta norberak bere tanta jartzen ez badu hau dana mugitzeko, sekulan ez dela mugituko. Bidea egiten da, eta gaur lehen eguna benetan egiten hasteko. Arakaldon bolatokiaren itzalpean kokatu dute maila, eta herritar ugari bertaratu da botoa eman zein goiz eguzkitzuaz gozatzera. Nire ustez, gaurko eguna oso garrantzitsua da, Euskaldunok garenok erabakian dugula, gutxienez eman dugula gure iritzia, ia ze
herri mota nahi dugun izateko. Okondon giro ederra sortu da goizean zehar, herritar ugari bertaratu baitira bozkatzera, herri bazkaria egin dute jarraian. Artziniagan ekintza ugari egin dituzte herri galdeketa girotzeko. Batuka da, pilota partidak eta dantza plaza egon dira besteak beste. Artzinegara ere heldu da erabakitzeko eskubidearen aldeko deia. Hamaiketakoaz gozatzeko parade izan dute goizean zehar bertaratu direnek. Es importante las consultas para saber y informar de lo que la gente queremos, que se sepa, porque si no hacemos esto nunca se sabe nada. Amurrion ere, egun osoko egitaragua prestatu du gure esku dagok. Egun osoko egitaragua prestatu dute Amurreko herritarrek herri galdeketa girotzeko. Kunkun badukadaren kale jira, dantzarak ustaldia eta umentzako jolasak egon dira besteak beste. Laudion ere, ez da ekintzarik falta izan. Azoka, kale jira, herri bazkaria eta kontzertuak antolatu dituzte, esate baterako. Giro aparte egonda eguerdian Laudioko herriko plazan. Ondoren herri bazkaria egin dute Laudio Institutuko frontoian. Arratsaldean aldiz, Radio Revolución taldeak girotu du herria. Aretan ere jende ugari animatu da kontsultan parte hartzera. Kale jira, dantza plaza edo eta umentzako jolasak egon dira besteak beste. Bai, jendea parte hartzen ari da, oso positibo, eguna baratorkigun bat gainera, hori oso garrantzitsua ere bai. Familia asko gerturatzen ari dira, eta baditugu pertsonai publiko nahiko ere, ja gerturatu direna. Momentuz nahiko ondo. Pila jende dago, bai, ditugu ez bakarrik maikideak, ez bakarrik bozeramaileak, bai, berme bat txarra, jarraipen bat txarra, gero dago herria, herri oso bat atzetik lan egiten, denbora guztian. Zortzietan itzi dira hautesmaiak eta segidan ekin diote zenbaketari. Herritarrek kalean itxaron dute kontsultaren emaitza. Emaitz, Aiaraldea bateko kideek azpimarratu dute gaurkoa lehenengo urratsa baino ez dela izan. Ekainaren 10ean izango da hurrengo zita. Aiaraldea zeharkatuko baitu, Bilbo, Donosti eta Gasteiz lotuko dituen gizakateak. Gutxienen nahi genuen lortu, sinatu duten guztiak, kopuru bera jasotzea, eta pizka bat handitu dugu. Guraldiaren poderio, segungo gara oso pozik, zere ematen da guraldiaren gure eskudagorekin dagoela. Beste aldetik, ere ikusi dugu jende zoriontsua herri libre batean, da gure eskudagoren lema, eta ere nahi dugu eskerrak ematea, parte hartzen duten guztioi, maietan, eta batipat jende gaztei, zere lagundu digute pilo. Eta hartu dugu hitza eta hemendik aurrera gehiago eskatuko diogu. Balorazio bat egiteko goizegi dela esango nuke, baina dena den
nire ustez behintzat gaurko eguna ospatzeko moduko izan da, jai eguna izan da, eta oroar nik esango nuke oso egun ederra eta egun betea izan dugula. Askotariko jendeak esku hartu du, eta emaitzak gure ustez behintzat nahiko politak, txukunak izan dira. Lehenengo urratsa da, lehendabiziko urratsa da, eta gainera gure herrietan lehendabizi, historia osoan gure erabakitzeko eskubidea erabili dugu. Horren lana handia izan da, luzea izan da, baina merezi izan duela uste dut. Eta hemendik aurrera beste urrats batzuk eman behar izango ditugu, eta urrats sendoak ere bai. Urrengoa ekainaren 10ean katea egiteko, eta gerokoak, noski, hau ez da bukatu, eta gaur ez da ezer bukatzen. Gaur gauza batzuk hasi egiten dira.